Lau zutabedun eraikina altxa dugu. Urte luzez amestutako espazio bat jaio da herrian, eta zutabeek esan digute hormak non ezarri. Hormari gabe pentsatu dugu. Landetxeko plaza berrituaren magalean eta Xabier Leteren begiradapean lau zutabetako bizitlekoa sortu da Oiartzunen. Lan luze eta ederren ostean, landetxe sortu da. Oiartzuar guztion etxe berria. Lau zutabek eusten dute landetxe. Ongizateak eusten du, euskalgintzak eusten du, adinekoek eusten dute, eta kulturak eusten du. Lau zutabe, lau ardatz, lau oinarri, eta teilatu bera zeru. Landetxen batuko da aurrerantzean euskalgintza, eta horri esker geratuko da libre Fermineneko espazioa, ongizate gaietarako. Plazara ekarri nahi izan dugu hain zuzen, ongizatea. Herrigintzaren funtsezko zutabetariko bat delako, eta luzaroan itzalean egon delako lanketa hau. Bigarren zutabea euskalgintza da. Hitz egiten gaituenaz hitz egiteko gune argitsu eta zabala izango dugu aurrerantzean. Irratiko uinek eta irribarrek konplizek topo egingo dute korridoreetan. Ahots ezberdinak batuko dira, arnas bera auspotzeko. Jubilatutako pertsonen topaleku ere izango da landetxe. Hauxe hirugarren zutabea. Urteei ongietorri egiteko beste modu batzuk posible direla sinesteko eta praktikatzeko gunea izango da. Adinak adin, nahi adina gozatzeko eta saretzeko aukeraren plaza. Laugarren eta azken zutabea kultura izango du eraikinak. Kultura. Gure izatearen leihoak, ateak, krisketak, arrakalak, usainak eta paisaiak. Kulturarentzat erliebe berri bat du gaurtik herriak. Ikasiko, desikasiko, sentituko eta biziko ditugun ideia, bizipen, zalantza eta hunkiduren oholtza prest dago. Fokoak piztuta daude. Besaulkiak eserita. Isiltasuna zain eta bizitza gertatzear. Goza dezagun landetxez, eta bere etorkizunak ez dezala sabairik izan.